Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Getxotik. Eusko Labe Ligaren txanda dugu orain, Getxoko 40. ikurrina jokoan eta 10. jardunaldia gizonezkoen lehiari dagokionez. Sartu gara, bai emakume eta bai gizonak, uztaileko azken asteburuan. Eta beti esaten dugu, uztaileko estropadek lehenengo nahi duzuen erara. Radiografia, argazkia, nahi duzuen hausnarketa egin, baina honek oso bideratuta uzten du hilabete honek liga. Emakumeena ikusi dugu nola dagoen eta gizonezkoen lehian ikusi Urdaibairen errenta. 11 puntu eta erakutsi duen sendotasuna gainera. Irabazi ez duenean, egunik askarrenean 3. Bueno, Hondarribia 2. sailkapenean, 83 puntu, garaipen bat, Zierbenak 89, 4 puntuko tartea dago, 2. eta 3. artean, eta hori 4. Azkar lortu du Koska, Santurtzaren aurretik, 10 puntu, eta piztualdi handia, etxean, aurreko asteburuan, estropada zoragarria egin eta irabazitzutelako gainera bandera, ez? Bueno, gero, 5. 8. Santurtzi Kabo Donostiara Ondarroa, eta apalenak azken lautokitan, San Pedro, Kaiku, San Juan eta Tiran. San Juaneko 22 puntu ditu, playoffeko tokian da, eta Tiran azken tokian 15 punturekin. Kaiku 10. da, Arnasa hartu dute, kortaren gizonek, 29 puntu dituzte, eta San Pedro da hauen artetik indartsuena, 28rekin. Eta lehen kaletik orain Tiran izango da, 2. Kaiku, 3. San Juan, eta 4. San Pedro. Eta lantza giroa, begira. Olatuak zehindarrekin sartzen dira. Ez dira handi horietakoak, baina bueltakoan, itzulerakoan, Haitian etorriko dira. Ea ba. Antea buiak 10 kilometroko ia metro tibera, ia metro bateko batea markatzen digu, haizea pixka bat zetxe eginda, 10 kilometrokoa dugu, eta momentuz irterari gabeko, arazori gabeko irtera, hortxe ditugu lehen txandako ontziak. Batipat, Ibon, Tiran eta San Juan entzat, ikusirik zailkapena nola dagoen, ez dago kale egiteko posibilitaterik. Hemen utxe egite bat, larrutik ordainduko dute. Bat, zuzenean joango delako behera, egoerari buelta emateko, mirari bat beharko duelako Galiziako ontzia. Eta San Juanek, bueno, badauka, oraindikan altxor interesgarria, baina noski, matematikoki esgestea garrantzitsua da, baina playoffa oso egoera latza da, eta hauen helburua esgestea bai, baina gora begira ere jarrutea da, ez? Orduan, aipagarria da gainera, 7 puntu azpitik ditula Tirangoak eta 7 goitik Kaiku. Eta batez ere joera, ez da azkeneko 4 estropadetan Tiranek San Juani aurre hartu dio eta horiek kezkagarriena Etxabiren mutileentzat. Tiraneko trenerua ikusi dugu eta Benjamin Vázquezek bi aldaketatxo egin ditu, baina treneruaren ezurdura nolabait ere ikutu gabe. Bueno, eta Kaikuk ere aldatu bakarra eta iaia derrigortuta mutila kanpora joan delako. Hori da, Unai Mielgo, 2. tostan, ibilioiren azkeneko estropadak hortxe jogatu ditu. Iglesias veteranoa, David, espaldan ikusi dugu estriborren azkeneko estropadetan, 2. tostara ekarri du kortak, eta haren ordez, Daniel Gartzia, arrobiko gaztea sartu du, estribor espaldan. Bueno, hor da, Kaiku eta San Juan, aurretik, bizi, San Juan darrak, eta Ormazabal gaur patroilanetan hori erabaki du Juan Mari Etxabek gaurkoari begira. Eta pare bat aldaketa etxore bai, Etxabek zerbaiten bila, Lander del Rio, 2. tostan sartu du, eta Aritz Rial aurrera bidaldi. Rial lehen ere horri ikusi dugu. Jon Ander Zelaiara estribor espaldatik babor espaldara, eta Mikel Alfaro 5. tosta baborrean sartu da. Gaur, hoi bezala San Juanek irtera onak. Irteran ondo ateratzen. Lehenengo bi luze horietan eusten dio. Batetik psikologikoki, indarraldetik ere estropada exigentea tokatu direnean, behar bada zerbaiten faltan edo, hor sufritu dute gehiago. Etxabek esan zigun, pasaden astean, joparean eta ondo dabilela, eta gaur bezalako itxasoarekin, barrurantz, gozatu egiten dutela. Alde horretatik iruditzen zait, gaur bera aukerak izan ditzakela, San Juanek. Bueno, eta San Pedrotarren ontziare hementxe dugu, eta oso ontzi finkatua du, rotazio txiki batzuk ala ere bai. Oso finkatua, 3 aldaketa baino ez, Mikel Arozterik eta
betikoa. Egiten duena da, tosta, mutilak aldatu, beti oso antzeko edo tosta berdinetan, eta, bueno, pasaden asteko traineruarekin alderatuta, 3 aldaketa baino ez, Mikel Arruti. Bueno, Kaiku sendo, 2 segundu San Juani, Tiran eta San Pedro 3, eta Jose Luis Kortaren hitzak ekarriko ditu orain pantailetan. Bai, hortan horitzen gure ilusioa azkena zigina hau, eta piskat salbatzeko nire lan horitzen horten, haber temporada salbatzeko nuen, salbatzi esan, playotik aldaitea, no? Azkena ez, eta playo nitea. Momentuan ondo gazti, baina hau ez da gondik emukatu, Gondik astropazko gelitzen dira, eta pixkanaka, puntu batzu tarte gehiago egiten duen, ni pixkala zaitzeko. San Pedro bertatik zaitze bali madeu, San Pedro martxan ibitze bali magea, salbatuko geha. Baina lehen oindako ez du balio, hemen enotik egunen berdu. Lehengua puntua balio dute, estropa batzuk ondo eta izaizu, tartien beste sartuta, eta gaur saiatuko geha hori da. Bilarre mitzat, gaur azkar biltzen enuke, baina bilarre enuke, nahi beste tandan jutea. Baina azken ez dakizu, gaur atatzen maituzu puntuk bilar zengo duzun, da gaur atatzea bazpare horia da. Gaur baja bat importantia badet, gazte bat oporretan juntzai. Gaurko arnoloia modernoa dira. Boi ura semana de vacaciones, eta martxa iten dute. Ikusiko du, denborazko baino etortzean, da gaur asko ez dugu notatzen horren falta. Oso deskorta. Bere buruari galerak egiten, ez? Bueno. Eta ez esan du gaur azkar ibili nahi duela, baina bihar bestetan dan joan nahi ez, lehenbizikoan joan nahi, Urak buelta hartu baino lehen. Bueno, 2 segunduko errentarekin aurretik da, San Pedro atzerago ibili da, errekuperatu da luzearen azken metro hauetan, eta Tiran oso urruti ez, baina ontzi bateko atzerapenarekin dugu. Hori bai, Tiranen burruka neurri handi batean San Juanekin dago, eta hor, segundu bateko diferentzia bakarri dute. Eta lehenbiziko kaletik, Hondarribiako emakumeak nahi kongi joan dira kanpora, Ea ziabogak. Hor da bak, Kaiku tarren izaitarra. Kaiku joan eginda, pixkat. Tiran ere bai. Baina geratu gabe Tiran, Kaiku ala ere aurretik irten da. Postero 2 Kaikurentzat, San Juan postero 4, San Pedro postero 5, Tiranek postero 6, maniobro ostean Kaiku San Juani 1, San Pedrori 2 eta Tirani 3. San Juanek egin du, ziagoa polita. Ea orain paparian, orain Kaikuren parera joan da, hemen etorri egin behar da orain, Oparian seguruen diferentzia handiagoak izango ditugu Ibon. Hori da, orain arranketa erabat aldatu eta garrantzitsua traineruak lehen bailen abiadura hartu bezala. Azkartoan traineruak, gero datorren olatu ere azkarrago hartuko baitu. Bueno, aipa dezagun baita ere Tirani dagokionez, Galiziako txapelketa izan dutela, Moañan, Santiago egunean, eta Kabok, goiti bera kontrolatu zuen txapelketa, 20 eta 13. Bigarren Ares, Galiziako ligan sailkapenean bigarren tokian da Ares, Meiraren atzetik, 23 segundura, Meira 27 eta Tiran 30. Orain, argi daukagu, Tiran gaur ikusiko dugula test garrantzitsua jokatzen. Ez Galiziako txapelketa. Argi eta garbi. Ez zara joango gara, dena ematera, hemen asteburu hontan kategoria jokoan duzunean. Argi eta garbi. Hori ere irakurketa hori derrigorrezkoa da. San Juan eta Tiran barkatu zara, hor txeda biltza bat segundo batean. Jose Loberari galdetuko diogu, Galiziako txapelketako emaitzaren valorazioa egiteko. Buenas tardes, José Lovera, Tiran. Hola, buenas tardes. Bueno, lo primero que me gustaría preguntarte es que me dijeras cómo valoráis ese 4º puesto en el Campeonato Gallego. Bueno, el Campeonato Gallego no salió de las mejores regatas, nos gustaría haber estado por delante de los gallegos, pero bueno, lo están haciendo bien Ares y Meira, aunque Meira, bueno, también debería estar un poquito más arriba, pero Ares dio la sorpresa. Tampoco era nuestra regata, nuestra batalla está más aquí ahora mismo y a ver hoy cómo se desenlaza esto. Pues de momento no va mal la cosa, ¿no? Pues no, primer largo muy apretados, seguimos ahí con San Pedro y a ver si San Juan no se escapa, que ahora mismo le está dando guerra a Kaiku. Y bueno, aún queda media regata por delante, algo más, a ver si salimos contentos. En la clasificación general es cierto que la diferencia con San Juan es algo notable, pero supongo que no estáis del todo tan abatidos, ¿no?
matemáticamente es posible, así que la esperanza sigue ahí. Suerte para Tirán, gracias. Muchas gracias. Urrukarako dira, segundu bateko tarte txiki-txikian kokatu dira lau trainerua. Begira Tiran orain. Tiran da San Juan aurretik. Bai. Poparean asmatzen biak. Parean hobeto. Eta honek biei emango Eitu dira, Araitaiku. Bete-beteko lantzagiroa dago, Eta urak bera indarra hartzen duen neurrian, oraindik ere olatu biziagoa jarriko zaigu. Alaxe da, oso polita doa. Begira San Juan, San Juanek hortxe. Olatua Tiranekin. Hortxe nola sartzen den olatua, begira. Hor ezin da balantzarik egin. Hor balantza egiten baldin bada, olatua joan egiten da. Kaiku, San Juan eta Tiran pare-parean, eta laugarren kaletik 2 segunduko atzerapenarekin San Pedro. Asko orekatu da orain, bigarren luze honetan txanda. Asko. Eta orain San Juan eta Tiraren arteko borrokak, azkeneko estropadan hausia ikusi du. Bigarren ziabogan, San Juan aurretik, segundo erdi du. Ea, nik uste dut benetako testa San Juanek, 3. luze horretan duela. Koparean oso ongi biak, San Pedro ari da, zerbait gehiago sufritzen orain. Eta Tiran ederki ari da etortzen. Pentsa ezazue, ziabogan, txandako azkena zela. Eta orain San Juanekin batera datorrela hor goi-goia. Etxabek baldintza hauek nahi zituen, Pasaren azten esan zegunez, baldintza hauetara oso ongi moldatzen omen da. Eta hori ikusten ari gara. Hor dira, Ormazabalera gindutara gaur. Berriro ere olatuan. Hauxe da, estropadako momenturik onena San Juan darrentzat. Balitzara hurbiltzen 100 metro eta traineru bateko errenta beste aurret. Orain San Juanek behar du ziago on bat eta gero badaki 0 kalean zikina izango duela Tiranek. Hor jo behar du. Ziago on bat eta 3 minutu. Eta ez da komeni Mikel bestea olatuan sartzea, azkarrek, San Juan aurretik, baina Tiran ere ondo, sartu egin dago. Eta Zabal Xamar San Juanek. San Juan, Zabal Xamar. Irtetzen. Parean. 10-0 sortzi epaimaitik San Juanentzat, Tiranek 10-0 bederatzi, Kaikuk 10 eta 11, San Pedro 10 eta 12, eta ea orain branka. Aurrekalaria lotuta, Tirango. Pentsa ze itxaso dagoen. ¡Ahora! Hauxe daunea San Juan darretzat, Halaxe da. Hauxe daunea. Baina Tiranak Kaiku gainean, diferentzia txikia baitira. Txikiak, segundu bat, 2. San Pedro ikusten dugu, pixka bat apalago gaurko honetan. Bai? Azkeneko estopadetan erakutsi duen mailatik behar bada. Jon Ormazabal batoiak badaki, luzea oso garrantzitsua dela. Hemen Kaikutaren ontzian kokatu dugun kamara. Gaur baldintzak ez dira inonak eta zoritxarren zirudietan ere antzematen da hori. Baina hor goaz, Bizkaitarrarekin ere. Zeinek garrantzitsua, San Juan eta Tiranentzat, Kaiku eta San Pedroren aurretik daudela ikustea. Borrokan jarraitzeko ere. Jose Manuel Oiarbide, Livia San Pedro, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, estropada bikaina ikusten ari gara, aldeak ez dira oso nabarmenak, baina beti ere San Pedro azkena momentu honetan, Bai, momentu honetan azkena guaz, baina hau ez da bukatu handikar eta aber dola bukatzena. Zer gertatzen ari zaio gaur Libiari? Ez dakit gertatzen da. Lo que pasa que irurake oso juntu labake oso juntu xamir dabiltza eta estropa asko gehitzen da. Asko belditzen da, 4. kalea, zeiritzi? Ez dakit, goizian ibilia gure tripulazioa 4. kaletik eta 7. puesto egin du eta bastante gusto ibili dira. Marea diferentea dira, goizian marea bilantzeo, noain gora ja bera silla dago eta bera beze pasatzen. Bueno, donolare salkapenean daukasuen errenta ez da txantxetarako kontua ez da. Bueno, preokupatzeko ez da. San Juani 16 puntu amaizkeu, 23 Tirani, preokupatzeko ez da, baina hau bukatu arte ez da sekulan Victoria kantatu jak. Sorterik onena. Eskarrik asko. Begira, San Juan eta Tiran aurretik dira, gero Kaiku eta San Pedro bi traineruko atzerapenarekin. Eta Kaiku
Aipatu beharko dugu palmarezean esan dugu, 40. edizioa duguela aurtengoa, Getxoko Ikurriñak, Kaikuk 8 ditu irabaziak, palmarezean goi-goian da, hori jo 6, Urdaibaik eta Hondarribiak 4, gero Santurtzi, bueno, Hondarribiak urte hobeagoak ezagutu ditu, hori da. Bete-beteko estropada doa gaur ere, Oraindik asko falta da, ikeragarri. Ematen du San Pedro atzean geratu dela, hain urruti ere ez dago. 6 segundo gaurko giroarekin poparean, olatu bat, Mikel. Olatu bati behar den bezala jotzea. Eta orain ikusten diguna da, Tiranek zikinkunea hau edo libratu denean, hortxe zela, San Juan da, Tiran eta Kaiku abiadura berean. San Juan darrentzat, albistea hori da. Ez direla erori. Hirugarren luzean ere, garbi, hemen da erreferentzia, aurretik doazela igo. Hau behartzuen. Ez dakik nola bukatuko den. Baina hau behartzuen, San Juango treneruak. Horra ikusten dugu, talka txikiarekin, tapakirik gabe, ongi bukatu zarrauketa, Vamos a separarlo. Vamos a irnos ya, Beste Estoy segundo. cansado de no dejar ya esto. ¡Con 2! Orbazabal, nire gizona motibatzen, Guazen, badaki hau dela Hau da momentua. momentua. Gero poparean askotan, olatu bat aurretik jartzean nahikoa izaten da, beste Hori da. duten olatua, etorriko Zu bar izan. gehiago. Asmatu egin behar da, eta erraunen egin behar da, eta baina hori, abantaila handia izan daiteke. ¡Qué buena San Juan! Eta hor begira, hor Mendizabal ikusten dugu, veteranoa, Ha sido... genen garrantzitsua orain, veteranoen lana. Horretan ari da Orbazabal, mutilak goxo, suspertu nahian, animatuz, ez erori orain, segi. Batzuei goxo, beste zakarxeago, hori ere jakin egin behar du patroiak, mutilak ezagutu eta bakotxak zen behar duen. Eta aizearen joera ez dakit lehuntzera bezala sortzen. Bueno, emakumeen txandan, bataz bestekoa, 15,6koa izan da. Ea orain. Ontzi bat, eutxi egin dio. Errenta gainera, eutxi Kaiku eta San Pedrorei eutxi, eta Tirani 3 segundu sartu dizkio luze honetan. Begira horreizearen horabidea, iparreki aldetik. Tiran ere gerrarako ordea. Tiranek lehen olatu honak hartu ditu, bigarren luzean. Diferentzia txikia da, ea maniobra. Dialoga, San Juan eginda. San Juan eginda, Desente gainera, desente. Tiran ere bai. Baita, Tiran ere bai, biak. haizeak ere izango du, hor ere eragina. Maniobra egin dute, San Juan maniobran nik uste hor errekuperatu dena agian Kaiku izan dela, Bueno, 2 segundutan, San Juan aurretik, Tiran eta Kaiku bira, eta San Pedro bostera. Eta Tiranek, lehen, maniobra eginda lehenengo, zesango deu, 500-600 metro hoietan, aprobetxatu egin du kalea bai. Lehen bai. Hor koska dezentekoa markatzen du olatuak, Olatu azkarra da hori, Hau ez da pasaden igandean hori hon ikusi genuen olatu. Horein San Juan olatuan, begira. Horra San Juan olatuan. Horein Tiran. Pedro Mari, Abando, Kaiku, Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze interesgarri doan gaurko estropada, ezta? Bai, eta gurentzat gero eta zailo gartzen da, gure postua, gure borroka hortxe da, 9-10 artean lotzeko, bai gaur ikusten da 11-12 dauzenak, aurretik dauzenak. Zehatu gare, ez dakit, nahiko zail izango da, ia azkenengo luzean Tiran eta Juan nahiko ondo da bizela eta gu ja 5 segundora kostatuko jaku hor rekuperatzen. Ezagutu dugu Kaiku beste aldarte batean, ezta? Eta estropadaren honetan hainbestetan nagusitu da. Gaur itxura oso bestelakoa da, baina, estropadaren guztietan arraun egin behar da, eta egoera guztiei aurre egin behar zai, ezta? Bai, azkenengo luzean olatua txikia dire, baina nahiko, batzuk atrapatu da, ia suerte izaten dugun, guk harrapatuko eta mentzat gatzikotan bere punto bai gitxio. Behintzat zailkapen nagusian, 11. eta 12. tokiekin aldea hunditzen segitzen duzu. Bai, momentuetan 2 segundotan, bari zioz atrapatzen gabizela hortik,
eta, bueno, hortxe, 2 segundotan, gitxienez, bigarren geratzen bagara, momentuetan izango nintzake postun bat hemen. Sorterik honen. Vale. Jaun Andreok, ikusgarria doa ba, azken luzea. Batek olatu hartu, segundu pare bat jan. Eta dramatikoa, bestea etorri, dramatikoa izan daiteke. Kaiku bera ere sartu baita burruka. San Pedro 8 da, baina 2 segundutan dira, olatu batean beste 3 trainerua. Jetxiera jokoan dago hemen, Jetxiera eta kategoria. Hor da Kaiku berri. Orain tirani olatua. Olatu ikeragarri bizia dago, Txandako azken protagonistarekin hitz egingo dugu Bizkor, Xabier Arrara, San Juan. Kaixo, Ezin estropadari begirik kendu, Ez, oso lehiatua zeon, oantxe berda noago de tiranekin, eta bueno, guk askeneko metroak, indarra pixka hori erakusten dugu, San Juango grina, gauz porzgarri izango litzake tiranen aurretik gelditzea, herriko jaiak ditugu, jendea bertan izango da behitzen, eta ere bai, pixkat eskaintzeko eguna betan gure arrolaria Mantxoren aita zendu da, eta ea berari eskaini ditzaiok egun gaurko garipena. Ia horrela den. Xabier, zenbateraino bartzuen San Juanek gaur bezalako estropada bat, alegia, lehiakor ikustea hor gogotxu? Guk lehiak hor beti etotzen gara, gertatzena ez direnean gauzak ateratzen, hor pixkat burua jokatzen du ez, baina gaur ere modiak oso baikor etorri dira, gogo ondiekin, lehia ondia da, eta badakigu bukara nion burrokatu egin behar dela. Baina, guk hasi behar dugu, guk gaurrenak ordezkariak, entrenatzaileak eta guzti mutilo behi animatzen, eta guk ere bai indar pixkar hori ematen diogun eta denen artean hau dena aurrea atatzen dugun. Arraunlariek gaur behintzat badute Ormazabalor animatzeko. Jon patroia handia da, asko dakiena, eta guk gaurkoan animatuko dugu eta biharkoan ere bai lehiak horretorriko gera. Sorte hon. Eskerrik asko. Oantxe sufritzen San Juan, 5 segunduko atzerapenarekin, tiranek buru hartu du, traineru bat Kaikuri, San Pedro erabat erori zaigu, eta tiranek orain ikusten du, hau dela gure eguna, hau da gure momentua, txanda irabazteko posibilitatea dute, hau beraientzat oso garrantzitsua litzateke. Tiran kalea mantenduz. Eta tiranentzat Kaiku bigarren kokatzea oso garrantzitsua litzateke. Begira Kaiku. Ere tartea dago, Utzi bat badute. San Juan Kaikuren uberan, orain. Baina horrek esan nahi du. Ez dutela aukerarik ikusi. Tiran! Galiziarik irabazi dute txanda. Kaiku bigarren. Eta San Juan hirugarren. 3 luze on egin dituzte San Juan darrek, baina laugarrengoan ezin erremata. San Juanek azken aldiko estropadarik onena egin du. Eta orain San Pedro, apal, demoraldiko estropadarik apalena, kenduta Galiziako deskalifikazioa, jakina. Tiranek 20-29, Kaikuko 20-24, San Juaneko 20-27 eta San Pedroko 20-56. Gutxienez, tiranek San Juani 2 puntu errekuperatu dizkio eta begira Galiziarren posa. Calmarse. Tú hablas alto, no grites tampoco, si no lo necesitan más. Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, tiran, azkarrena lehenengo txandan, Getxoko 40. ikurrina jokoan, eta tiranek gaur oso estropada bikaina egin du. Egun ederra Galiziarrentzat, azkenean 4 segundu luze Kaikuri, San Juani 8, denak azkenengo luzean, 3. ziabogan, San Juan tiranen aurreti baizen, segundu bat bizkorrago. Diferentzia hor da. Eta zaleak ere bai begira, Untzaga Gaztea animatzen eta Bermeotik jarraitzaileak. Harrigarria, San Pedro gaur apal ikusi dugu, 20-46ko denbora San Pedro tarrentzat. Tirane gaur gutxienez 2 puntu jandizkio San Juani. Eta zer den kirola, San Juanek egin duen, azken aldean egin duen nabarmen estorpadarik onena gaur, eta tiranek punturik gehien ere gaur sartu dizkion.
Alde horretatik, Gazitik eta Gozotik San Juan darrentza. Bueno, Getxoko irudiak eta baita ere Santurtzi aldean, da Zirben aldean ikusten duzue, portuan nolako mugimentua dagoen, eta bihar Santurtziko ikurrina izango da jokoan, Ibai Zabaletik hasi, eta gero Abrantziaboga, eta estropada polita hori ere. Ea ba, lehen kaletik orain bigarren txandan Donostiarra, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Kabo, laugarrenetik Santurtzi. Estropada ere mua dago. Zoragarria ikusteko eta jokatzeko ere bai. Bandera txuria. Bai! Donostiarra atzera karrapatu du. Olatuarekin. Alaxe da. Hori da, saiestu behar izaten dena. Olatua etorri azkeneko unean, eta atzera kabezela. Bueno, ba, Jaun Andreok, hemen da bigarren txanda. Ondarrutarrez segundutxo bateko atzerapena. GPS-ak markatzen diguna horixe da. Eta ea, nolako Santurtzi ikusten dugun, nolako Kabo, Galiziako txapelketan erakustaldia eman eta gero. Bueno, bazen aurkezpenekin, Ibon. Ba, aldaketarik ez, Donostiarran mutil berak, Igor Makazak egin duena Baborrean eta Estriborrean mutilak trukatu. Alain Osanbela eta Imanol Iradi, bigarrengotik bosgarrengora, ibiltzen ditu aurten eta gaur ere hori egin du. Eta Baborrean berriz, Xabat Pastor, 19 urteko gaztea, eta Ego Intxauspe, horrek uste dugu, Intxauspe bigarren tostan, tostak trukak eta bakarrik Donostian. Orain, Donostiarra zikingune honetan zer moduz konpontzen da. Bigarren kaletik Ondarrutarrak, erraztiren mutilak. Eta hiru aldaketa azken estropadatik gaurkora, Ibon? Hori da, Estriborrankekoa, Jon Carrillo. Alde batetik eta Baborrean berriz, Asier Peña eta Peña Tefraiz. Baina beste hiru mutil, igandean jokatu zutenak, estropada jokatutakoak, beste tosta batzutan jarri ditu. Eta hori ere askotan, aintzat hartu behar izaten da, zegoen. Rainierua ere aspaldatzen baitu horrek. Santurtzi eta Kabo, jadanik aurretik. Segundu pare bateko diferentzia eta Donostiarrei traineru bat. Hor da Beni Silvaren taldea. Galiziako txapelduna. Hori da, eta aldaketa gutxi gehiagiz egiten ari aurten. Beni Silva, pasaden igandetik, bat, laugarren tostan, Sergio Gartzia. Beste urtean ez baterako Gustavo Vázquezekin, da aldaketa gehiago ikusten genituen, egun batetik bezala. Eta alde horretatik, aldaketa gutxi eginez Beni Silva. Iragarri du, eta ofiziala izango da, bere garaian, baina Estela Espainiako txapelketara azaldu. Estela Kantabriera, joango txapelketa jokatzera. ¡Un poquito! ¡Ahora! Egitera, ona, Santurtzik eta Kabok, Oso ona. ¡No rebotar en proa! Bueno, hemen dira Iker Zabalaren mutilak. Eta ipagarria gaur, hankeko gaztetako bati, Geraika Ioni atxeden eman diola. Hori da, Baberrankekoa, Baberrankean estopadarik gehiena jokatzen dituen mutila, Geraika Ion, arrobiko mutila, haren ordez, Peña eta Astelarra sartu du, Astelarra aurten, hanketik bigarren tostan eta laugarrengoan, ikusi dugu, eta beste aldaketak Gorka Ribero gaztea. ¡Sigue esto! ¡6! ¡Sigue esto! ¡Sal! ¡Más atrás, Estribor! ¡Sal! Kabo eta Santurtzi parean, ¡Tírame arriba! diferentzia txikia dira, Donostiarra gehiago sufritzen, lehen kale horretatik, hasierako txampatik metroren bat hor galduta. Ea orain Donostiarra eta Ondarroa hor libratzen direnean nola konpontzen diren. Bueno, Igor Makazagarekin ere hitz egin du Saragandarrak, gaurko estropada atarian, eta goazen bat Donostiarren entenatzailearekin. Positiboa oso, nik uste azkenen duela bizpairu aste esaten gendun, bizkat liga nagusiari tamaina hartza edo kosta egite zitzaigula, nik uste azkeneko Iruzpala estropaetan dagoeneko beste maila bat, beste aurpegi bat ekutsi deula, eta oso gusta gaude, eta hor bigarren tandan asentauta eta sendo, eta tanda horren bizkat buruari edo bizkat heltzen diogun, eta tandan lehiakora galtzen dira. Bueno, hain justu guk ez dakau ezer galtzeko, ez da, orduan nolakotan gustu hartzen dut. Eta gainean ikuste, gure arraunketa bere ondo moldatzen da etxaso txarrakin, hemen nahiko kezka, hori, aizea ez ezik korronte ere bere hasiko da, eta kaleak ere zer ikusia izango dute, baina, tokatzen dana ere gure egingo dugu, eta, guztua olako ere mutan jolastearekin, bai. 100 metro,
hor da Kabo eta Santurtziren arteko burruka. 40. edizioa dago eta Santurtzik esan dugu hemen baditula 3 garaipen, lehenengoa, 1979 urtean, Soterak irabazizu. Santurtzik, lehenengo 14 edizioak 2 egunetara jokatutakoa dira gainera, gero ja, 1983 aurrea, egun bakar batera. Eremua ere ezberdina, hasieran beste, hor barrurago gaur egun. Barrurago. Arri duze, gai horretara, askoz ez ere gehiago itxatxita eta norabidea ere ezberdina. Ezberdina, baita. Kanpoko superportu eta egin gabe, itxasoaz gogorragoa zintzen zuen horretik. Gogorragoa eta izugarrizko olatuekin da izaten zen estropa. 4:56 Kabo, Santurtzi parean, Ondarrutarrentzatia 2 segundu gehiago eta Donostiarra 3. 4:56 markatu du Kabok, Santurtzik beste horren beste. 4:58 Ondarroak, Donostiarra 4:59. Apalenak, Donostiako ontziak, aurrez, azkarrenak egindako denbora, 3 segundutan hobetu. Eta ziagoetan beste kontzeptu bat, Mikel izaten da bat ateratzea, azkar ateratzea eta bestea zuzentzea. Alegia, zabal ateragatik, askotan zuzen atera behar da. Begira 3. postutik nora joan den orain Ondarroa, burrukan, da Kabo ere bai, eta oso azken luzea lehen txandan ikaragarri polita izan da, eta hau ere uste dut bide horretatik joango dela. Lantza dotore askoa eguzi behar ditugu. Eta pasaden astean ere esan genuen, olatuak aldika etortzen dit. Eta ez dira etortzen kale guztietan berdin. Begira orain Santurtzi, begira Santurtzen. ¡Atrás, Estión! ¡Vaya ahora! Begira, zorina. Olain ere estriborrera bezala guztiak. ¡Solo finals! Begira Santurtzi. Hori da, estropadaren buruan kokatu dira, eta 3 traineroa segundu batean ditugu. Koparean estropada dotorea, Donostian egin zuen horrezko txandan. Orain, Ondarroan kolatu. Hori da. Asegura y dale, asegura y acelera. Donostiarra ere hortxe dago, 4 segundo, olatu bat behar du, estropadan sartzeko pantxak. Aitor Iraola, Donostiarra, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibonek esan berri du, olatu bat baino ez tozula behar, estropadan sartzeko, erabat. Bai, hori da, ez? Hasieran 3 segundu atzetik jungea, baino gaur dagoen giroakin parean nahikoa da olatu bat harrapatzia bestian parian jartzeko. Orain esan berri dizudan, ez da kanpotik nola ikusten da estropada bat? Tentsio handiakin ez, nahiz eta zuet zauden barruan, ekipo baten partea zean ez azkenian, beti nervioso zaude, bukera arte espektante zaudelako ze emaitza lortuko duzu. Eta gainera gaur, egia esan aldeak ez dira oso nabarmenak. Ez, lehenengo txandan ikusi dugu, azkenen arte nahiko parian jundiala, eta kanpoak agaldu dezakezuna lasai asko errekuperatu dezakezu pare bat olatu hartuta. Euskadiko txapelketa aste artean izango da, eta suposatze dut horrek prestaketa berezia behar duela, ez da? Bai, ideia da 3 estropada hauetan, horko 2 estropadak eta Euskadiko txapelketan plantilla guztia erabiltzea, beti lehiakor, baino jendea fresko gutzeko ideiakin. Sorterik onena? Bale, eskerrik asko zara. Begira, Kabo nola erori den, eta nola Ondarrutarrak Santurtzerekin aurreratu diren, Poparian, Larrinaga eta bere mutilak ondo baita ere. Harri, eta harraunean... Santurtzi ondo, begira ora. Begira horren Santurtzi. Eta Kabo alderantzi sufritzen, ia Donostiak harrapatu egin du Kabo. Horein biak ari dire ikeragarri ondo etortzen, Olatua gola hartzeko, olatua etortzea behar du, bestetik arraunketa ongi bukatzea, eta trenerua nibelean ekartzea. Ederki horrekatuta. Balantzak azten baldin bada trenerua, Miguel, akabo, zehazka bezala azten bada, akabo. Argi dago errestiren lanak bere fruitua baduela. Eta bide bat ez, baten uste dute azerra. Omen dago hori jotarra dela esaten dugulako, eta bar da. Aginarra. Iñaki Errasti hori joko eskolan, haundila egindakoa, gero ibilbide luzekoa, Kaikun, da Astilleron, da Arkoten, da bibilbide luzekoa, baina bera Aginarra eta Arro, bere jaioterriaz Arro. Futbolari izan dakoa, 3. mailan ere jokatutakoa, eta 20 urterekin hori ora, Arraunean
gogoan dut nola etorri zen Iñaki, bai jauna. Gerora pentsa ze ibilbide egin duen, Eta gainera, bi bandetatik ederki moldatzen den gizona. Bai jauna, Baborretik eta Estrigorretik. Astileron izan zen, Arkoten ere bai urte bete, eta gero Kaiku Galaktiko hartan ere, gerrian. Azaburu kalantak aterea. Bueno, begira, Ondarrutarrak eta Santurtziarrak. Baina Kabo eta Donostia hor, Hor daude. Kabo eta Donostia hor. Kabo oparian, igual zerbait falta, gaur behintzat, luze honetan, bai. Baina izu, egundanak ez dira berdinak eta sukaldean aldagela jakingo dute, ez? Eta begira. Bueno, lan erditan gara. San Juanek 10-8 markatu. Ondarrutarrak aurretik. Ondarrutarrak garbi aurretik. Moviendo. Santurtziri segundu bat gehiago markatu diote, baina nik esango nuke bigarrengoan ez dela urruti izan. Donostiarrak orain laugarren, 9:45 Ondarrutarrentzat. Onda Larrinaga, Santurtzirentzat 9:56 eta GPS-ak ere hori adierazten digu orain. Kabo bostera, 9:59 Ziabogan, Donostiarrak 10-0 maniobran, Ziabogan lan erditan San Juan izan da azkarrena eta Donostiarrak 5 segundu azkarrago. Hori da, eta Donostiarrakoen minutu batean galdu du asko, eta orain nik uste du pixkat, Makazagaren pixka bat Baborrera joan direla. Hor, Ondarrako aurrekalaria ikusten dugu, altuna, eta pere izango da, TKL Ligan, espaldiatzeko, garai batean bezala, hanka kalean jartzen duen mutil bakarra. Lehen pia jartzen zituzten garai batean, karelaren gainean, zituzten genituen aurrekalariak Argazki zarretan. Hori da, bere izango da bakarra. Manuela Places, Cabo, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Campeones gallegos, supongo que eso da un puntito de motivación, ¿no? Bueno, fue una buena regata y pues muy contentos del resultado, sí. Y con respecto al Campeonato de España, ¿habéis decidido algo? Pues el entrenador ha decidido dar descanso a los chicos porque estamos acumulando muchos kilómetros, queda mucha liga por delante hasta mediados de septiembre o un poco más y ya estaba un poco previsto y definitivamente decidió que no íbamos a participar. ¿Cómo estás viendo la regata de hoy? Pues bueno, complicada, como la mayoría, porque estamos todos ahí en un pañuelo y un fallito de nada te puede poner muy atrás o muy adelante. Sí, la verdad es que en esa segunda tanda estáis todos bastante igualados también en la clasificación general. Sí, a ver de aquí a final de regata, falta un poco todavía, a ver si somos capaces de recuperar lo que hemos perdido en este largo. Y así sea, suerte, gracias Manuela. A vosotros. Bueno, Brankas, Santurtzi eta Ondarrutarren arteko buruka latza orekatua. Kabo ez da gurruti. Ibili da atzera. Hori da. Kabo 36 paladan, eta Ondarru eta Santurtzi ritmo berdinean. 35 pala pasatxoan. Zerkapenean txanda honetan Santurtzi 5garrena da eta tarte handiarekin 72 puntu ditu. Eta Kabok 15 gutxiago, 57. Begira zer dioen zurinak. Eta lehen esan die, gorputza, bila, arra gutxi mugitzeko. Alegia, gorputza etzaten denean lagundu egiten dio treneroaren joanari, bila joaterakoan, onbeste lagunen pisuak, treneruak gelditu egiten du. Hori, suabe egiten du. ¡Hay que remar! ¡Atrás! ¡Ahí va la bala! ¡Un poquito más! Ondo gaur, ¡La bala, ¡Efren! ¡Markel! Santurtzi oso motibatuta asteburuari begira bihar etxeko estropada. Lehenengo aldiz, goren mailako liga Euskola Beliga bertan. Eta izu, itxasoko 10 arraun elkartea da. Arraun elkartea handi bat. ¡Salta, equipo! Bihar izango da jende pila, ¡Salta! ¡Va! Estropada ikusi. ¡Ander, llega a proa! ¡Josu, llega a proa! ¡Tranquilo, llega! Orain ikeragarri luze egiten da. Minutu terdi falta dute kanpoko palizarako. Barruraka gero asko arintzen da arraunketa. Orain, 14 minutu gainean, arrauna sartu. Eta mugitzea, ekartze asko kostatzen da. Ikeragarri. Bi traineru Santurtzik Kabori eta ia bat Ondarrutarrei.
Donostiarrak atzean dira. Hala ere, Donostiarren alde, lehen txandako laurak baino, 9 segundu bizkorrago. Esan nahi du, bere tokian, hor bigarren txandan, ari direla. Gora begira zerbait gehiago nahi, baina igo berria dira baita ere, hori ezin da astu, Donostiarra 8. minutuan, 8. minutu erdian, 4 segundura zetorren. Bigarren kaletik nik uste dut, gero ziagoaren bila etortzerakoan, metro goixiago egin behar eta orain ari da hori. Ordaintzen. Bueno, Brancas poliki, Santurtzi, ari da tartea zabaltzen. Lehen ere bai, lehen bizikoan. Izan ere estriborrik iragarri indartxua dut, eta begira, Moises espaldan, urdeiben erituakoa, Zabala bera, Efren laugarren tozan, Astilleron punta-puntan ibilitakoa, Markele lortza irugarrengoan, eta Oskar Andres Medina. Kaikun izarroak izan da, bai. Argiziagoa. 15 eta 11 Santurtzik, Ondarroak ere bai. Orain Kabo, 5era, eta orain Donosti 8. Ea, maniobra ostean. Santurtzi eta egoneko zuzendu du. Ondarroa 3. kalera bezala iruditu zait, Segundutxo bat aurretik, Santurtzi. Ondarroa 3. kalera, Santurtzi eta egoneko zuzenduta, eta Donostiaren abarmen 3. kalera terria. Bueno, Ondarrutarrek hor asmatu dute bigarren luzean, eta saiatuko dira seguruenik norabide horrekin eta berriz errepikatzen. Pantaiari ezin begirek kendu, Gorka Lordi arratsaldeon, Ondarroa. Bai, arratsaldeon. Nola doan estropada, benetan estua? Bai, politxe, bai, oso hortxegaz burrukan bate-batea, eta lehen bigarren luzea oso ona indau, eta lortu aurri hartzi, ikusten dut hortxe burrukan gazela, ia zelan amaitzen duen. 4 egunetan 3 estropada jokatuko dituzue, nola kudeatzen da taldea? Bueno, nik usten dut, eurak bakizela ja denboratik, eta azken baten gerokun kontu neko birde, 10 bat eguneko tartira, bueno, espero ondo juti. Uretatik kanpora ere, albisterik ez dago momentuz, baina, bueno, konta iguzu nola dauden gauzako zuzendaritza albon. Bai, bueno, gu ja 8 urten jau arrauntaldi zuzentzen, eta ja 2 legegintzaldi beteri, eta pentsatzen dugu egokixerala berrikuntza bat monalizatik. Eta, bueno, ia animaten den gaur on jau batzarra, jentea txurreature, eta, bueno, inorreztan esan baietz, baina guztien dugu animak hori zela eta ia egixe gara. Aia horrela den eta sorte hon gaurko estropadarako, eskerrik asko Gorka. Bale, eskerrik asko zeuei. Ondarrutarrak ondo, baina hobeto Santurtzi Santurtzi luze honetan egan egite. Lehen ere Popare Garbiko egun bakarrean Donostian esan dugu noroa etorri ziren honenekin, eta gaur ere bai, Estriborrera denak, hemendik aurrera zein den joera. Hori da. Nik uste dut baborrera egingo dutela, olatuak nabarmen ona markatzen baitu. Bueno, momentu honetan, Santurtzi dugu ontzirik onena, Julio Artetxe, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Ondo doaz gauzak momentuz, Bai, momentuz, ikusiko gara, Gaurko estropada eremuak eskatze ditu patioak, Bai, badirudi kanporako luzeetan itxasadarrako korronteak bultzatzen gaituela, baina bueltan gero gure kontran jotzen dugu. Ikusten ari da oso txanda estua, beti bezala, egun batean Ondarru, beste egun batean Kabo, beste egun batean Donostiarra, asko eta asko kostatzen zaigu ies egitea haien gandik. Gero, ies egiten badugu, erraz egiten dugu arronketa, eta, ikusiko dugu segretatzen den. Momentuz, gauzak ondo doaz, bai. Julio, bihar egun handia izango da, Gorengo mailako estropada bat lehenengo aldiz, Santurtzi? Bai, lehenengo aldiz, bai, kostatu zaigu, Baina, azkenean etorri da Euskolabel Liga Santurtzira, eta, ospatzeko gogoarekin, ez da, gaudi? Baia ondo ateratzen da, bai gaurkoa eta bai biharkoa, sorterik onena, Julio. Mi esker, bai. Abisua eman dio, epaileak Larrinagari. Baina, dagoeneko baborrera, Larrinaga eta dena. Horrein Ondarro ere azkar dato. Eta Santurtzi 2 traineruko errenta ederrarekin.
pasa den igandean ere Orion, azken luze harrigarri hona egin zuen. Begira olatuan Santurtzi. Ondarru ere bai. Eta begira, Kabo. Ola zartu denor. Orain ondarrutarren atzen di. Kabo sufritzen ari da luze honetan. Oparian ez. Gaur ez. Lanak izango ditu Donostiarra eskutzen ari da eta hirugarren postu hori babesteko. Eta begira, Mikel, lehen ikusi duguna lehenko txandan, Estriborrera aurrera, eta orain Baborrera. Santurtzi aurretik, Santurtzi nagusi, bigarren txanda honetan, Getxoko 40. ikurrina dugu jokoan, bihar etxean, eta bate daki, agian horrezko txandan ere bai. Estropada oso egin dute. Oraingoz, haien txanda ondo gobernatu, denborarik onena lortu. Begira Donostia eta Kabo. Baina, abiso orain Kaboretza da. Lehen kaletik ari dira. Bueno, 20-0 Santurtzik, Garbi, bigarren ondarrutarrak. Begira Donostia eta Kabo. Kabo eta Donostia. Ondarrutarrak 6, Kabo 13, Donostia 14, eta orain Arkaiz Diaz buelta eman da itxasoko epaileari begira, hor bukaera hortan, izan da hor leia, bien artean, Kabo eta Donostiarraren artean. Santurtzik 20-0, Ondarruak 20 eta 15, Kabok 20 eta 22, Donostiarrak 20 eta 23, lehen Tiranek, lehen txandako garaileak 20 eta 29 markatu du. Erreferentzia beraz, Santurtziarrek markatu dute, Soterako mutilek, eta berehala, Orezko txanda, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Urdeibau, laugarrenetik Orillo. Gogoratu beraz elkapena, erreferentzia hor da, Santurtziko Soterak markaturikoa, 20-0, Merkata Laholkuak jarraia. Agur terdi berriro ikusentzule zareten guztioi, eta Orezko txandaren aurretik errepaso bat naturak ekarritakoari, ezta? Alde batetik olatuak 0-8 metroti bera, eta gero haizea 15 kilometro, nolabait haizea ekialdeko ikutuarekin hasi da, eta orain mendebaldera batzeko, hori da. Bueno, eta beste konparaketa bat, txanden artekoa, 13,5 bataz bestekoa gizonezkoen lehenengoan, haizea, eta bigarrengoan, ikusi, diferentzia, 10,9 bera, eta olatua pixka bat igo. Beti hau bataz bestekoa da, jakina, ez da hor badira olatu batzuk, horren bikoitza izango dutenak, eta beste batzuk, askoz ez ere txikiagoak ere bai. Nik uste dut horra aldatu dene itxasoa bere horretan, haizea pixka bat leuntze aldera da, joera, eta ura behera, korronteak gehi. Haize gutxiago, baina korronteak gehi, seguraz. Bueno, Orezko txandako ontziak hementxe ditugu, Santurtziren denbora hobetzeko asmotan kokatzen ari dira. Lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Orio. Santurtziren denbora hobetu, eta txandaka aurkarienak ere bai, ez dela Kabo. Zer esan duen Gorkak, Atzera ez gaitzala, harrapa. Bandera txuria. Horrentxe. Bai. Bale, koairutu zei, Garbia, bai. Bueno, hementxe gara. Hondarribia azken 4 urtetako garailea. Errez esaten da. Ia ziru egunen, okorrez banau, hori horren hau. Bueno, momentuz. Pare-parean ditu. Minutu erdiko lana, ez da inora aurrera. Guazen aurkezpenekin ibon, baina nozen taldean, azkenengotik aldaketak bai, baina itxura oso honeko koarela da hori. Bai, gutxo gora bera oso zagipa logikoa, bai, Iker Mari ezkurrenak,
pasaden astean, azkenen gaunean izan zuen gora bere bat harteko, jokatu estriborrean, bera sartu du. Inigo Bertiz, laugarren tostara, pasaden astean, bigarrengoan jokatu zuen Orion. Urko Redondo, berriro ere, hor ikusten dugu bosgarren tostan, gaur estriborrean, eta baborrean aldaketak, Galder Responda eta Iñaki González, hoi bezala, bosgarren da zeigarren tostan. Orio eta Hondarribia, branka aurretik sartuta, segundu batean dira denak, eta guazen Zierbenakin, eta Zierbenan gaur, nor jarriko patroilanetan Orioko estropadaren ostean, Oriokoa, Borja Gomez. Orion patroilanetan aditutako gizona, Kantabriarra, gaur ere titularra bera. Pasaden astean, gertatutakoaren ostean, entzun da, patroiak onki du gaizki egin ote zuen, eta zuntzunegi berriro ere, patroi beraren aldeko apustua, bi aldaketa, gaurko Zierbenaren taldea ere, oso erraz, ezagutzeko modukoa. Eta Bu Bizkaian, Lur Uribarren, patroilanetan eta bi aldaketa. Hori da, Zila Biudez, hirugarren tostan pasaden astean, Andoni Gartzia izan genuen, eta Baborrean berriz, Donuntzaga, Babor espaldan, eta Leki Txarrainak Goikoetxea, gaur lehorrean da, Josebak ere aldaketa gutxi, trenerua gutxi mugituz. Hondarribia, estropadaren burua hartuta, segundutxo bat hori, hemen dira hori jotarrak, zeruan, aurreko astean, etxean garaipen ikaragarria lortu ostean. Hori da, garaipena 18 batik, lortu zuen, 3 aldaketa egin ditu, Arrezkero Saltzamendik, Estriborranketik Imanol Garmendia, eta Iban Martinez, hirugarren tostan, Baborrean berriz, Atiarra, Martxel Aldai doaztea, aldaketa gehiegi ez, zerak, non Saltzamendik, laugarren estropada jarraian, ohorezko txandan, eta azken aldian nabarmen pauso bat aurrera eman dauri. Matalos, quiero sangre, asea! Ara berri. Hor tarteka barruan ikeragarriak esaten dira mutilak eta animatzeko. Esan behar dira. Errespetuz, baina esan duzuna. Patroiak kudeatu egin behar du orduen talde hori, ez? Joseba Fernandezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara. Ligako nagusia da Urdaibai eta hemen Joseba Fernandezen azalpena. Zainian gehitu zen aurkari hori, ez dut baztertu inigo momentuan ez hori eta ez besteak. Baina, bai, gaurko estropadaz gain, ni buruan daukat asteburu osoa eta asteburu luzea denez, zainez egun aurkarte daula, Euskadiko txapelketa bide batez. Zaigu entrenatzailei uzleetan jolastea ez, eta dosifikazio kontutan ibili eta saiatu eraberean daukagun aldeak kudeatzen, sensazio onak lortzen, eta gero Euskadiko txapelketa horri ukoekin gabe ez. Eta horrela prestatu dut, eta espero dezagun asmatzea. Asmatzea, hori da gakoa. Joseba badaki ligan duen errenta handi honekin baduela aukera rotazioak eta egiteko. Eta badaki baita ere, aurkari indartsu hauek, nolabait dena ematera joango direla egun berezi horietan, eta Euskadiko txapelketa horietako bada. Nabarmen. Begira Hondarribia, Horen kanpora nola doan, ongi bukatu. Soki, Redondo, Bertiz, Mari Eskurrena, Zendian, Osagar. Baborrak segi. Zibateko errentarekin, azkar sartzeko. Hori joren aurretik. Estropaderegoaren ertzetakoak oraingoz lehen luzean hobetu. 4:45 Hondarribiak. 3 gehiago. Ziago gagona, hori joren ere. Hondarribiaren ere. Maniobra ostean, 4 segundu. Ziabogan 3 pasatxo. Eta orain 5 ere bai. Hor, Hondarribiak golanduren bat hartu izango du, Bai. Bakoitza bere kaletik, dagoeneko zuzenduta. Eta apalena, oraingoz Zierbena, 4:52. Aurreko txandako azkarrenak, Kabo eta Santurtzi izan dira, 4:56. Haiek. Hondarribia oso ondo, Oso ondo poparea. Adi orain olatua sartzen denerako,
Orain hori olatuan hori. Hori urbildu da, bitima. Maizu handiak dira denak hemen. Eta inork ez du utziko. Urdaibai eta Zierbena. 5 minutuko lana, ia 6 eta urrutitxo, ia 3 traineru galduta. Asko galduta. Estropa beremuaren erdikaldetik, bazbia. José Luis Herrerías, Zierbena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿cómo estás viendo esta regata? Estamos viendo a Urdaibai y a Zierbena por las calles centrales un poco perdiendo bastante tiempo, ¿no? Sí, bueno, están ahí un poquito las dos. Parece ser que las calles exteriores van, la 1 y la 4 van mejor, pero bueno, vamos a ver un poquito a mitad de regata, a ver cómo cómo va transcurriendo la regata, porque bueno, las corrientes y todo esto están marcando aquí diferencias y a ver cómo va la regata. ¿Cómo ha ido la semana después de no conseguir una bandera por 18 centésimas? Bueno, pues con mucha alegría, porque otra vez nos ha tocado otro bailar con la más guapa, porque también las hemos ganado por ese tiempo. Entonces, pues bueno, pues esta vez nos ha sido en contra, pero bueno, hay que asumir cómo están las cosas y bueno, tira para adelante. Y hay que dosificar también, ¿no? Teniendo en cuenta que tenemos el campeonato de Euskadi a la vuelta de la esquina. Claro, mañana también es una regata dura, tenemos el martes el campeonato de Euskadi, hay que hacer rotaciones, hay que estar... bueno, a los chavales hay que también, son chavales jóvenes, canteranos, que tienen que montar en el bote y hay que rotarlos mucho para que puedan aguantar toda la temporada. Suerte para Zierbena, gracias. Kasko. Urdaibai oso atzean ari da geratzen Ibon. 13 segunduko atzerapena une honetan Santurtziren atzeti legoke zailkapenean, Ez da hau orain artean ikusi, denboraldi osoan zehar, ez dugu liderra, behin-behineko zailkapenean, 6garren, une honetan. Estropadako unea izan daiteke hau, Eta ez bera 6garren, lehenkoan adibidez 3garren izan zen, eta Hondarribi atzetik. Gaur ez. Gaur Hondarribi denborarik onenak markatzen ari da. Erakuztaldia ematen ari da. Zierbena barrura orain egitean dato. Zierbena oso ondo dato. Barruko kaleetatik oso ongi dato. Orain hori olatuan berriz. Bueno, esango nuke etorri parean datozela. Hondarribia, Orio eta Zierbena izan ere, Hondarribiak errenta, ia 4 segundu lehen luzean lortu. Minuto bat jaboga! Olatu batekin! Horentxe da unea, puskatu estropada horentxe dauko Hondarribiak. Atento! Begira, Zierbena rekuperatu den, bai? Zierbena olatuan dato. Vete pro hora! Bueno, 20 bat jaboga! Olatu baino! Urdaibaik momentu hontan 7garren postua duke, Erne. Digari emango lioke honek, puntu galtzea altxorra badu, haundia. Maika. Bai, baina kontuz. Inclinación. La tienes tú ahí, Uzunegi gaur baborretik. Solo delante, Estibor. Bi traineru Hondarribiaren alde. Garbi, Zierbena eta Orio eta Zierbenaren aurretik. Eta 3garren kaletik sufritzen Urdaibai. Ligako nagusia, liderra. Ulo orain. Hoi bizkano bai! Hemen Bo Bizkaia. Begira Orio orain. Hemen Oriotarrak. Olatua Oriok, Bai. Orio olatua. Ontzi bateko errentarekin. Bai, haitu dute. Segir, txalo! Behin zuloan Hondarribi olatuan. Graziago argi. Zorrontea dago, Bai. Zorronteak ire egiten du kanpora hor, Hondarribik 9:48. Oriok 2 gehiago. Zierbena. En el último minuto 4. Eta begira nolako mesua Aranberriko ere mutilei. Segituan. 4 segundu jandizkiogu azken minutuan Hondarribi. Bueno, orain, berriz ere brankaz, Hondarribiko Oriori 4 eta Zierbenari 6. Urdaibai, ia 15. Urdaibairentzat, denboraldi osoko gehi kritikoena da, nabarmen. Lan erditan, zelkapenean, 7garren. Remale largo! Luze! Bueno, ea orain brankaz, Luze! Lehen,
Biziko luzerdian, Orion Hondarribia biedura berean joan dira. Gero buskatu Hondarribiak. Equipo, Mercedes. Remata bien final y nos vamos con todo lo demás. Bukara eskatzen du. Burua hon, segi. Remata, Estimau. Antzon Uriarte, Urdaibai, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lainotu zaigula. Giroa eta estropada. Bueno, gaurko ez da izan bazen da zuen, bai, bueno, ez dugu zalan okali, bai, hirugarrena ez da izan dela, bai, bueno, gaur ez da gure une. Gaur, penaz gaitxez, penaz. Bueno, eta gaurko txanda honetan trainerurik apalena izateaz gainera, beste bigarren txandakoek egindako denborari. Bio dauz aurretik, Kabo eta Santurtzi bizaz aurretik zela. Ez gaur bazin galdu pilo bete puntu. Hau nola bukatuko den ikusi behar da, baina edo nola ere, suposatzea dut ez dela oso gustagarria egoera hau. Ez da itxe, gaur usarrautu bat gaur hemen. Ez dut ikusten ekipu behar da modun gaur hemen. Igual izango da, lau egunetan 3 estropada jokatu behar dielako eta, bueno, gauza probatu behar dielako. Ez, besti bebardin behar da biaz, ezke... No pitzat ekipo hona dula gaur, ez da holan ekipo holan atzin gatziko ekipue. Zezau ekipue bastante hona da, ez holan ibiltzeko atzin nabitzen moduen. O eskapatxoen, buruk eskapatxoen ari ero, eta izan pasatzuen. Bai gaur penaz. Bueno, ikusiko dugu nola bukatuko den, sorte hon, Antxon. Eskerrik asko. Bi kontu daude, alde batetik zenbat puntu galduko dituen gaur, eta aurretik doana, aurkari zuzenena dela, Hondarribia. Hori bat, eta bihar agian horrezko txandatik kanpo geratuko dela. Une honetan 3 segundura dauko Hondarra. Itekena da. Eta gero, gaurko bandera, Hondarribiak lehen, hemendik aurrera egin du. ¡Largo y sigue! Orain abiadura berean, 3 ontziak, Hondarribia hori eta Zerbena. Como un avión. Beste bota bat aurrea. Omen dizia baino, gogo esti beste bat! Lehen hemen poskatu. Lehen ere hori lortu dute. Hori badakit, No de correr, de trabajar. Askotan kalea ona edo txarra, baina kalea bere luze guztian ez da bera. Kale bera bai, baina baldintzak oso ezberdinak izaten dira. 2 minutos. ¿Listos? ¡Momento! Hori gorka da. Zerbena ez da oso urruti, lehen oso ondo etorri da poparia. Hori ere hor da, oso lehiakor. Oazen, hori jotarrekin. Bat! Bi! Hiru lortza! Lau, Iban! Lau! Ai! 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 Garmendia eta Albizu erritmoa markatuz. Bai, jauna. Eman da, denak eman da, joan nahian da, ezin kontrarioari ez erketu. Horiek euneko eunen doaz, Habek ez dira, pentsatzen nahi baren Euskadiko txapelketa. Gaurko banderan. Urdaibai posgarren postura etorri da, Santurtzi segundo batera izango luke, seguru Arne lineatik Josebaren mesua, estutu, gaur laugarren bukatu behar dela, laugarren bukatu da. Alako egunetan irabazten da liga askotan, egun txarra etortzen denean, eutxi. Arrastra, vale. Arrastra. Bueno, lan erditan, kanpokaldean ia 3 segundu sartu dizkio, Hondarribiak hori, Zierbena orduan 5 zen. Ea baziabogak, Joseba ezer esan duen, Ziabogan arnazik ere ez, eman. Segi luze! Earra! 15 eta 11 markatu du Santurtzik. Hortik bera, artearekin gainera. Jarri honprez, horrek helduko dio bai. Ziaboga aurretik, Urdaibai, behin-behineko zerkapenean laugarren. Ziaboga azkarra, Hondarribiak, ea nola ateratzen den trenerua. 14 eta 50. Begira ogia 5 gehiago. Begira Hondarribia bigarren kalera. Begira. Aruntza joan, gero behar bada, etorri. Begira Hondarribiak, bigarren kalera, nabarmen, oraindik zuzendu gabe. Hori 6 maniobra ostea. 5-6, dantzan dabil GPS-a. Zierbenari 10. Ziabogan hori ia 5, 8. Gero Zierbenari. Bueno,
Urdaibaik 15-9 markatu du, Santurtzi baina bi gutxiago, laugarren alitzateke hirugarren ziaboako zailkapenean. 14 eta 50 Hondarribiak, 55 Oriok, 59 Zierbenak. Eta orain Hondarribik bi traineru hori, 3 Zierbenari, eta 6 traineru Urdaibairi. Baina dagoeneko nahiko eskarmentu badaukagu estropak ikusten, eta gaurkoa bezalako egunetan izaten da, helmuga marra zeharkatu arte, bada espada. Eta hemen aldamenean zigor gazpia daukat berriz ere, Orio arratsaldeon. Kaixo arratsaldeon berriz ere. Urduri. Bai, pixeten bai, azkenen ja azkeneko luzia da eta pixet urduri, bai. Eta bueltakoan edo zer gauza gertatu daiteke? Bai, azkeneko minutu arte osin gauza, eta bueno, pixet urruti jore egon geha, eta bueno, bain 5 segundu falta zaizkigu, eta ber azkeneko tramuan ira ez ditugun. Aurreko asteburuko garaipenak indarra eman dizu, ezta? Bai, eta ez zaigu azten, eta horregatik azkeneko minutu arte seguru burruka ingo guela, eta ber, ala dan, eta berdin bukatzean. Sorterik onena, Zigor, eskerrik asko. Zuri, Oraindik asko falta da, 16 minutu terdi, bari hasi direnetik. Norabideak aldatuko dituzte oraindik. Hor dago gakoa. Hondarribia bigarren kaletik, nahitunera joateko aukera badu. Oriok ere bai. Konparaketa Urdaibai eta Santurtziren artean goikaldean, ematen du Urdaibai orain estutzen ari dela. Begira Hondarribia orain, lehen ere hemen joan eginda. Lehen ere, begira, bado. Orain ere bai. Orain Hondarribiarentzako unea, Hori da momentua. Bai. Olatu gainean begira. Segi. Gainean oraindik gainean. Oriok ere hartua izango du, Bai. Hartua du. Orain zuloa. 8 segundura dira Oriotara. 8 bederatzi. Luze zuloan eskatzen da. Errenta handia. Hiru traineru. Eta begira Santurtzi eta Urdaibiren artean. Bihar horrezko txandean izatea da, jokoan baita ere, bientzat. Bueno, 9 segundu eder. 10 ere bai. Distantzia ikaragarria lortu du Hondarribiak. Baina, olatua ditugu. Oraindik 500 metro pasatxo. Oso azkar zetorren, Baina Hondarribiari errekuperatzeko 10-11 segundu 500 metrotan. Olatu asko hartu behar dira, Ibon? Keragarri azkar zetorren, Rama Guadalupeko. Iruditzen zait pixka bat, kalea mantenduz bezala Hondarribia. Ligako bigarren garaipenaren bila Hondarribia. Lehen berriz, Orioren errekuperazioa eta Zierbenarena orain etorri da, une honetan, bigarren luzean. Begira, nola datorren Urdaibai. Bai, 10 segundu eder, errenta hor da. Eta Zierbena luze honetan, ez da bigarren luzeko Zierbena. Urdaibairen maniobra, Zero kalera. Urdaibai estutzen ari da, badaki, Santurtzirekin hortxe ibiliko dela, estutu behar du, eta Zierbena ere, ez da zuloan geratu da. Bueno, Hondarribi asmatzen ari da. Asmatzen ari dira, hor baina dozen botella. Ola de bandera, dio, begira, Amunarritz. Atento! Traineru. Berriro begira. Oriok lehen bezala hartu du, baina urruti egin. ¡Sigue! ¡Qué buena! ¡Sigue! Gozatzen ari dira, berdea. Hondarribiarentzat izango da, Getxoko 40. ikurrina. Bosgarrena izango du jarraian. 14, 15, 16, 17 eta 18. Hor dator. Orio ez dutzen dena ematen baina 11 segundora. Olatuarekin Hondarribia. Hemen da Hondarribia. Ama Guadalupekoa nagusi Getxon. Bai Hondarribia. 19 eta 46. Orio bigarren. Hor da Orio. Orio, 11 segundu gehiago. Hemen Zierbena, bai Zierbena, eta olatuan dator, txampa bizian, Urdaibai, bai! Hortxe, eunenekotan, Santurtzi eta Urdaibairen artean eunenekoak,
Santurtziren alde momentuz. Eta ez dira bi eunen, badira 60 bat edo. Ea bideo finitxarekin zer esaten duten, zer konfirmatzen duten. Hondarribiaren garaipena 1956, Orio bigarren 1958, Zierbenak 20-03, laugarren behin-behineko zelkapenean Santurtzi. Garrantzitsua bihar, Ohorezko txandan etxean, 5. Urdaibai, gauzak horrela Urdaibai bihar, 2. txandan izango genuke. Frantziz González Etxaberri, arratsaldeon eta zoriona. Arratsaldeon, eskerrik asko. Hasi eta bukatu arte, estropadaren buruan, eta hori, lehendabiziko kalea tokatu zaizuela. Bai, hala da, hasiera batean beldur pixka bagenekoan, eta gainera ikusita aurreko txandetan nola ibili dien lehenengo kalekoak, baina, gu bikain moldatu gera, hasieratik buru hartuta, eta ez dugu utzi bukaera arte, eta gainera azken luzean ere abantaila ederrak lortuz. Bigarren bandera denboraldi honetan, eta gainera Urdaibairekin daukazuen borroka hori sailkapen nagusian gaur zegoen alde nabarmen. Bueno, nabarmen bai, uste du 5. egin dutela, beraz konfirmatuta bai, 5. Urdaibai. Beraz 7 puntotan, handi bizirik gaudela esan nahi du, eta gu jarraitu behar dugu, gauzak orain bezala egiten, ikustu dut bide egokian goazela, eta horrela jarraitu behar dugu. Eta getxo gustuko duzuela, elkarren segidan 5. garaipena hemen. Hala da, azkeneko 5 irabazi ditugu, eta ea ez den azkenekoa, eta, seinale ona den. Noa uretara, Frantziz, ia bat-emategaz hitz egiten dudan. Ondo, ospatu beraiekin. Zorionak. Venga, eskerrik asko. Oso egun hona gaurkoa, Hondarribiarrentzat begira, epaimaitik emandako datuekin sailkapena ofiziala, 1956-84 Hondarribiarrentzat. Oriok 11 gehiago. Zierbena 16ra, Santurtzi 21era, eta 64 eunen, hori da tartea, Santurtziren alde eta Urdaibaien kontra. Beraz, hor, alde batetik puntua galdu du gaur, eta bihar, ez da Ohorezko txandan izango lehenengo aldiz, demoraldian Urdaibai. 5. beraz Urdaibai, 6. Ondarroa, 7. Kabo, 8. Donostiara, gero Tiran, Kaiku, San Juan eta San Pedro. Goitik egun garrantzitsua, behetik ere bai, Tiranentzat, behetik ere bai. Eta gaur lehenbizikoak azkenekoari ia minutua. Bai. 59 eta 56, zehazki. Hondarribiak eman du gaur golpea. Usta ezin hobeagoa. Eta esan behar dut, lehenbiziko kalea orain galdetuko dugu, arraunlari eta galdetuko dugu, zer moduz joaten zen, baina nabarmen, inork nahi etzuena, TKE Liga martxan jarri ezkeroztik, 2003an, behin bakarrik, irabazi hemen bandera, lehenbiziko kaletik, 2008an, Kastreñak eraman zuen, eta, begira, Hondarribiak nik azkeneko luzean beti olatu gainean ikusi du traineru hori. Kera garri azkar. Ondo jarri da, ondo zukutua. Hori da, ondo ekarria. Ondo prestatua. Eta hemen hori jo ere asentatu eginda. Kosta egin zaio, Ohorezko txandara etorri eta hor kokatzea, baina etorri da, garaipena lehengo astean, lehiakor. Gaur ere bai, Kasuan ere bai, Pasaian ere bai. Honenekin parez pare ari denetik, hor da, burrukarako oso sendo, oso indartxu. Irabazi egin behartzaile hauei, eta zer den, oraintxe begira, Bermeotarren keska, nekea, ez dugu asmatu, zer gertatu da, izango dute denbora. Gauza bat zuten hauek alde, 11 puntuko altxorra. Orain gaur 4 galdu dituzte, hala ere 7. 7 puntuko abantaila ala eta guztiz ere, zelkapen nagusian Hondarribiari. Gaur patroien zelkapenean, Lur Uribarreni 3 eman dizkiote. Amunarrizi 2, eta Carlos Ríos Tirangoari 1. Hor ja, zelkapena, eta CaixaBanken elastikoarekin Ander Etxegoiene jarraituko du, zelkapenean 12 puntu dituelako, Gorka Aranberri 7, Amunarriz 6, eta Carlos Ríos ere 6 punturekin da. Bere ala izango dira, maiotak banatzeko garaia etorriko da, eta bien bitartean, gaur Hondarribiak emandako erakustaldiarekin geratuko naiz. Izan ere, Hondarribiak gaur brankaz ederki joan da, lehen luzean jadanik lortu du errenta, ontzi bat, Urdaibairi 5 segundo, Zierbenari 7, hori traineru bat. Horrek esan nahi du, gaur, goiti bera, poparian ere ondo, ikaragarri ondo, goiti bera nagusitu dira. Hori da, brankaz, eta gero ziabogetan ere azkeneko ziabogatik nola atera diren, bat ere geratu gabe, traineruak abiadurari galdu gabe, zabaletik eta asmatu egin dute. Orain zelkapenean, 7
Ikurriña guztira, bueno, 712 puntu, ez dago aitzakiarik Urdaibei buruz, hausnarketa egiten badugu, denboraldi zoragarri egiten ari dira. Denboraldi zoragarri horretan, egunik apalena gaurkoa izan da, Bermeotarrek. Liga batean alakoak izaten dira. Gertatzen dira. Hondarribia bigarren, 105, gaur bigarren garaipena. Zierbena garaipeni gabe, baina denboraldia handia egiten. 89 puntu, gaur ere Zierbena podiuneko 3. koskan. Eta 4. Santurtzi. Santurtzi bihar, etxean, debutaria izanik Euskolabel Ligan, ohorezko txandan izango da, Ibon. Ez da giro izango, Bai, erronka ere bai. Hori da. Zabala, Zurinaga eta mutil guztientzat. Eta lehiatzeko aukerekin gainera, lehiatzeko aukera askorekin gainera. Bueno, hementxe da, San Pedro, Ander Etxegoien, patroia getariarra, patroien zailkapenean, goi-goian delako. Eta San Pedro tarren patroiak aurreztu punturik buldu, baina guztira 12 ditu. Eta berarentzat CaixaBanken elastikoa, Lorea Bilbaoren musua, eta bezarka da. Alkorta ez alda hori, Rafa? Rafa Alkorta, futbolari haundia izandakoa. Eta hortxe dugu orain, berriz ontzian bizkor. Etxegoien. Buruko min pixka batean mango du, Etxegoien daroztegik eta... Zelkapenean azkenak izan dira. Azkenak. Bueno, eta beste datu bat orain beti gustatzen zaigu konparatzea luze batetik bestera eta Hondarribia azkarrena izan da 3 luzetan, baina bigarrengoan, oparian, bizkorrena, bigarren luzean Ondarroa izan da. Eta ikusten da, baldintzak txanda horretatik, horrezko txandara aldatuko zirela. Leuntxaldera, nabarmen leuntxaldera egin du, eta begira bezala 4. luzean, bigarren azkarrena, lehenbiziko kaletekura ere, tiran, haize gehiago izango zuen etortzeko. Ez duzu sinistuko ikusentzuleok, baina paperean alaxe agertzen da, eta gu informatikaren aldekoa gara eta teknologiaren aldekoak. Bigarren luzean, ontzirik motelena, Urdaibai izan da. Urdaibai, bigarren luzean, motelena, algaina. Etortzeko, haize gutxiago, alde eta korronte gehiago, kontra, eta gaur, bueno, Urdaibaik lehen izan dugu, liga batean alako egunak gertatzen direla, eta guk, Josebak berak, orain gogoan dut, estropa zi aurretik, jarri dugun adierazpenetan, nola esan duen, bueno, egun zailak, puzlea osatzea, ez dira fetxa errezak, eta abar, eta begira. Horrez dute asmatu, Lehenengo luzean Urdaibai, 3. izan da, azkarrena. Bigarrengoan azkena. 3. luzean, 4. Eta azkenengoan ere 4. Pekatua, esateko modua da, Bermeotarrena, bigarren luzean izan. Bueno, Lur Uribarren, lideraren elastikoa jasotzera doa. Euskolabel Ligan, Bermeotarrak nagusi, Bermeotarrak lider, naiz eta gaur, orain arte zuten abantaila handia, 4 puntutan murriztu dioten Hondarribiarrek. 112 orain, Urdaibaik, 105 Hondarribiak, eta bide batez, Hondarribiak Zierbena hurbil zuen, eta orain, hori ere hortartean sartu denez, 2 puntu gehiago, 4-tik 6 hori da. Diferentzia. Eta podiuneko 3. lekurako ere, Zierbena eta Orioren artean, bueno, oraindik 10 estropada faltan. Beste 6. Beste 6 puntu. Bai. Liga dagoela alegia. Bai, bizi-bizirik. Hondarribiaren azkeneko luze harrigarri izan da. Izugarri ona, estropada osoa. Beti gainean ikusi du treneru hori. Ikaragarria, oso ona. Begira, batzuk lanean, hor praktikoaren agindutara. Bai. Txikiak agintzen du hori, Ibo? Bai, horre ez daukaba maniobra erreza horren praktikoak, Ontzi zar horren gana urbildu, eta batetik bestera pasa behar eta. Bueno, eta badoaz. 40. ikurrina hemen getxon. Hondarribiarrentzat izango da. 5 izango dituzte palmarezean eta dena jarraian. Elkarren jarraian. Horiek ere ez dira bakasualitateak izango, Gustokoa izan, estropa ere mua, datak ere bai, beti, bueno, data oso antzekotan jokatzen da, Santio eta Zainazio festan zera horretan, herriko festetan. Hori da.
eta bado Amunarri. Gero gertatzen da, databek prestakuntza aldetik eta batzuk aprobetxatzen dituzte azkeneko volumen kargak egiteko, beste batzuk ez, horiek beraiek bakarri daukate, informazio hori, eta... Batzuk txapelketetara joaten dira buru belarri, beste batzuk gutxiago. Beste batzuk igual utzi eta aprobetxatu, gero datorrena, nolabait abuztuaren erditik aurrera. Ura prestatzeko. Hor, masu bakoitzak du bere liburua, ez? Beti da nik izan da hori. Bueno, gaur azkarrenak haue. Dena, Hondarribiarrentzat, hor da Amunarriz. Eta orain, ikurrina dotorea ere bai. Getxoko 40. ikurrina, jaun Andreok. Hondarribiak irabazi du gaur hemen. Ikurriari musu, eta begira Amunarrizen posa. Estilo ederrarekin. Bai. Badu motibo hori badu, Bakarren batzuk azten dutu. Gutxixiago entrenatuta ere ibiliko dira batzuk gero. Hori da. TK Liga sortu ezkeroztik, 2003an estropada denak jokatu ditu. Joseba Amunarrizek urte batean playoffetarako azkeneko estropada zailkatu ez Hondarribia, eta bi hori ese bakarrik utzita. Gainerako guztiak. Bueno, hau, palmaresa. Kaikuk 8, Oriok 6, Hondarribia gaurkoarekin 5. Urdaibei 4, Santurtzi eta Zumaiak 3, Castrok 2, Castro markaren jabea denez, hor da, 19-18, 2009an lorturikoa. Eta estropada zoragarria, gora Arraunak! Hondarribia, hortxe duzu Arraunak goian dituztela. Momentu handia, momentu zoragarria, Hondarribiarrentzat. Eta entenatzailearekin, Orbañanos jaunarekin dugu, Sara Gandara. Alase da bai, Mikel hemen daukat, harrapatu egin dut uretan zegoela, eskerrik asko igotzagatik eta zoriona. Bai, eskerrik asko. Estropada eremu hau gustuko duzu, Bai, egia esan, ondo etortzeigun estropa eremu bat, urtetan erakutsi dugu, eta gaur ilusioa bagendun, hemen estropa txukumatiteko, eta alaxe izan da, eta oso pozik. Zenbaterak joko garrantzia daukak gaur bezalako egun batean garaipen askuratzeak? Bai, gehien emaitza txar batetik ento zen, hori joko estropa hortan, eta gaur berriz ere lortu emaitza hon bat, eta hau mutilentzako ona. Eta gehien bat, mutilak, beraiek, iritzait, asko merezi dutela jartzeuen guztiagatikan, eta gaur benetan beraientzako garaipen hau. Eta gaurko garaipenak ekainera suposatzen du saikapen nagusian tartetxoan jan egin diozuela Urdaibairi. Bai, hala da. Egia esan, aurkari handia dekau, gure aurretikan Urdaibai, eta erakutsi duen bezala, ligeetan da, nahiko ondo moldatzeana. Gertatzena da, oendikan liga asko falta dela, eta guk saiatu berra dekau, hemendik aurreare alik eta mailik onena ematen. Liga bakarrik ez, asteburu gogorra eta aste artean Euskadiko txapelketa, nola kudeatzen da taldea? Bai, hala da, ja estropa asko izango ditugu, denbora gutxin, eta guztatuko litzeuke baita Euskadiko txapelketa hon batitia lekeiti ongaina ikusirik ze estropa eremu polita dan, eta saiatuko geha baita txapelketa hon batiten. Gozatu, zorionak, eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko zuei. Orbañanos jauna pozik, gora berak izaten dira, adibidez Orion, Hondarribia 5. estropada hon bat etzela izan, esan digu orantxe bertan berak. Orduan Urdaibai 3. gaur, Hondarribia nagusi eta Urdaibai 5. Zer den, Aldaketa, liga batean horrelakoak gertatu egiten dira, hemen esan dezan ari gara, detaileak funtsezkoak direla, kale batetik joan, ez joan, prestaketak, irtera hon bat, irtera txar bat, horrela bakitzen dira, eta begira, pasaren astean, Hondarribiari 5. egokitu zitzaion, gaur horna, estropada txukuna esan du Mikelek, txukunetik gorakoa ere bai gaur, Eta gero hauen alde izan, Urdaibai, ari gara ikusten ze urte egiten ari den, eta gogorra izaten da, bai lan ona bai, baina banderik ez. Eta bandera jasotzean, hori ere taldeari ematen dio horrek, ikeragarrizko ekarria da hori. Bizkaia zubia ikusi dugu, zubi dotore eta elegantea, 125 urte gaurko egunez, Ibon, hori ondo eraikitakoa dugu, Horainik eraberritua eta txukun garrita, baina... Oinarri sendo askoak izango ditu. Horrek, bai. Galernak eta hemen inguruko... Bai. Bueno, begira, txapelarekin. Manes aldai posi. Gorputza ere dotore jarri dugu, Hor ondo apainduta. Bibotearekin ere ikusi dugu, gaur biboterik gabe.
Bueno. Ondo, ondarri bitarrentzat gaurkoak. Eta aldai, beste aldai, gaur bandera irabazia. Bai, anaiak Lekeition izugarria egin du, Gaur, Lekeition 17 segundu sartu dizkio, Astiller hori, 81 denborak ere adierazten du nolako zailtasuna izan duen. 3. Zarautz, 2. txandatik 30 eta 100-eko gutxi gaitik, Getaria, Orezko txandan, Zarauztaren atzetik eta zailkapenean, playoffari begira eta bar, Astillerok 78 puntu, Lekitxarrak 75, gero Getaria 79 da, eta Deustu 78. Beraz, noski, aldaitarrentzat, ez da, txantxetakoa izan. Eta hemen ari gara ikusten, nolabait gaurko egun hontan, poparian, eta oroar ikusi ditugun momentu mamitsu batzuk, eta oso estropada ederra, interesgarria, beste askotan bezala, estropadaren honetan jokatzen diren guztiak, nahiko ikusgarriak izaten dira. Hori da, popare toki bada, behar bada beste toki batean, Donostia baten, pasaden astean Orion Zarautzen, itxasoa nahi bada gordinagoa da, hemen Eskolera eta Barramutur, Kaimuturren artean gabiltza, baina hemen sartzen den olatua oso noble izaten da. Eta hori, ikusi dugu gaur, Eskotren Ligako txandatik hasita. Besteak beste, hainbat eta hainbat treneru, kuadrilla, trenerua probatzera, poparean probatzera, unaxe etortzen dira. Joera bada, Bizkaialdean, zierbenara batzuk. Batzuk zierbenara, eta... batzuk ere bai onuntza, eta... Sara Gandarak badu beste protagonista bat, eta bagoaz katamaranera, aurrera. Alaxe da, Gontzalo Carrion daukatemen aldamenean, zorionak. Mi esker. Beti gustatzen zait jakitea, nola joan da estropada barrutik? Gogor, genekin, misi genukan, zalantza hori, lehenengo kale hori bestetan, neko trabestu edo, ez dakit, olatuz zikinekin egoten zela, baina, gaur egia zanez, nahiko zentratu atea gera, eta lehenengo luzetikan ondo jungera. Egia zanez, nire ustez, klabia izan da lehenengo luzian indigun lanarekin. Neko guztua jungea kanpoaka, eta ikusten bai Bermeo eta Zierbena, pixkatatzen gelitzen ziela, eta gero ziago eritxigea, eta uste hori jo nek urbil zegoela, baina, hor, bigarren largo sufritu pixkat, eta gero ja gozatu gu asko. Bigarren bandera, denboraldi honetan, baina banderaz gain aldean murriztu dozuela, sailkapen nagusiari dagokionez, ez da? Bai, misiko gauza zen bandera bilan jutia, hori da gure helburua, ja hemendikan aurrea bandera jun, estopadaz, eta gero Bermeo adibidez 11 puntorekin, zen asko, baina ez dire 11 puntoko horiek ez dire beste urtetako 11 punto horiek. Zierbena hori jo Bermeo eta gu hor gaude, nahiko parejo, eta irabazen baldin baduzutan da beste aldu laugarren gelitu. Hori bai, gaur irabazi ditugun 5 punto horiek bihar alditugu galdu. Orduan lanean jarraitu behar dugu, eta nire ustez ligaren bila juten nahi geha, borrokatzen nahi geha, baina guain dikan erdia gelitzen da, beraiek ate dute guain arte 7 punto difentzia hori, eta beste urtetan hori jan izan dute beraiek. Guk saiatuko eraren bila, baina meritoz daken du bihar, beraiek kristen urti egiten nahi dire, eta ustaia zoragarrizko egin dute baitare. Konfiantzan izugarrizko eragina izango dago gaurko garaipenak, ez da? Bai, ez dute esango behar geneulka, baina hor ikusi da. Aurreko hastian pasaian oso guztu ibili ginen, hori jon ere gozatu genuen asko, eta gelditu ginen 5. Gaur gozatu gu asko, eta irabazi. Eta adibidez aurreko astetan gozatu gu asko, eta gelditu da 2., 3. eta borroka hortan ibilikera. Ne ustez gaurko garaipena ondo torreko zaigu, bihar genulako, eta gaina hemen getxon da magula ratxapoli bat. Disfrutatzen utziko zaitut, gozatu, zorionak eta eskerrik asko. Bale, mi esker zuei, eta bihar arte. Gontzalo Carrion, ibilbide luzeko arraunlaria, nire datuak okerrezpa daude, 40 urte irailean, 14ean hain zuzen, 41 beteko ditu. Pentsa, eman. Eta argal... Zintzela bezala horrendikan. Eta arrazoia handi bat esan du, Mikel, 11 puntu, zituen Urdaibaik, gaur 7, baina honek ez du, azkeneko urtetako ligaren antzik, Zierbena eta Orio, hortxe daudelako, eta gaur bezala, txanda irabazizkero, Urdaibaik demagun, laugarren sartzea, ez da mirari bat, kale bat, egun txar bat, eta gaur bezala, puntuak 3 edo 4 jateko aukera hori ere oso erreala da. Arrisku bada. Hori da. Liderarentzat, hau abisu bada. Hemen, laugarrena ate joka ari da. Eta 5. ere ez da urruti.
eta kontuz, bihar adibidez, Urdaibai handia, bigarren txandan izango dugu liderra, bigarren txandan. Datu hau ere, azpimarratzeko modukoa da. Bai, bueno, hor eskarmentua bada, jakintza bada, eta nire iruditzen zait, estorpada on egiteko zera guztiak dituela Urdaibai. Gaur kolpe hartu dute, bai, baina talde horrek zerbait baldin badu horixe da, eskarmentua, pentsa ze jende dagoen, eta iruditzen zait, gainera, alakoak larun batean gertatzea, hobea da, hemendik 14-15 ordura, gaurko hau konpontzeko aukera izango dute, eta gainera, Urdaibaik nik aurtengo uztailean ikusita konfidantza hori ematen du bihar ere hor izango dela. Dudari gabe. Bueno, Sara, azken hausnarketa eskatu behar dizut orain, Getxoko lanak amaitu aurretik. Ez dakizu zein bista ederra daukadan hemendik, hor ordezkarien armaiak ikusten ditut, zeuek zaudeten toki hori ikusten dut, zale ugari oraindik ere fanson horretan ere bai, uretatik dan azberdin ikusten da, eta arraunlari entrenatzailei eskertu behar diegu gure katamaran honetara igotzea, beti ere estropada bat bukatutakoan, nahi dozuna egitea dala gozatzea eta ospatzea. Eta beraz, eskerrik asko bihotzez arraunlari eta entrenatzailei. Bihar, gure ikusentzuleak ere gonbidatu nahi ditut, gurekin bat egin dezaten, 12 laurden gutxiagoan hasiko da gure emanaldia, Santurtzikoa, aurrenekoz gorengo mailan estropada hori, eta zer gertatuko den, protagonistekin ere hitz egiteko aukera izango dugu jakina. Ederki Sara, ikuspegi polita du, baita guk ere, hementxe gaude, Algortako portu zarrari begira, eta benetan leku maitagarria da, Getxok baditu, toki bikainez asko, ibilbide bikainak ere bai, baina hementxe gaude portu zaharraren pare-parean eta leku kutsuna dute, begira hortik ibilaldi zoragarria, hasi oinez eta aspertu arte, Ibon. Aspertu arte, eta hor gainera surferako eta ere, olatu kalantak sortzen dira. Aproposa, txapliketa ederrak izaten dira hemen. Bueno, irudi honekin Getxotik bagoaz, baina ez gara urrutira joango, Bestaldera, Santurtziko ikurrina izango dugu bihar jokoan, Ibaitzabalen, hor Portugaleteko igerilekuen paretik hasi eta goazen hor Santurtzi aldera, uste dut festa handia izango dela bihar Santurtzin, Ibon. Hori da, liga daukagula, Alaxe da. Liga daukagula, goitik eta betik, eta biharrantzi izango gara. Bekaldean ere emozio galanta, gogoratu Euskotren ligak ere, azken ikurrinak izango dituela jokoan. Besterik ez, lankide guztion izenean, mila esker gurekin izategaitik, fin ari zarete, posik gara zuen jarraipenarekin, audientzia mailan ez dugu kejatzeko motiborik, eta jarrai dezagula denok horrela. Arraunlariak lanean, gu eskaintzen aldugun neurrian haien lan bikain hori, eta zuek gozatzen. Eta guk ere bai, lanean, baina gozatzen. Suerteko gu. Bai jauna. Suerteko gu. Bai jauna. Eskerrik asko, gora Traineru Estropada.